Berrogei urte joan dira eta 1978ko erregimenak eta beraz Espainiako konstituzioak konpontzeke utzi zituen arazo politikoak kalean eta instituzioetan jarraitzen dute. Hautesontziak jarri eta beren etorkizun politikoaren jabe izan eta Kataluniako errepublika sortu nahi zuten galdetzeagatik Espainiako estatuaren neurrigabeko erantzun basatia pairatzen ari den herri katalana da adibidetako bat. Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko eskubide demokratikoa daukala uste duen gehiengo politiko eta soziala dago gure herrian. Gehiengo hori behin baina gehiagotan agertu da azken urteotan, besteak beste gure esku dagok deitutako mobilizazio erraldoietan. Baldintza eta egoera politiko eta sozial guztiek ekarri dute 1978an aurpegi garbiketa behar zutela erabaki zuten indar politikoek mozorro guztiak kentzea eta eskura dituzten baliabide eta tresna guztiekin beren erregimena defenditzea. Hau da, Espainiaren batasun hautsiezina defendatzea. Atzeraldi demokratiko nabarmenean murgilduta dago Espainiako estatua. Herri honetako zein Espainiako estatuko subiranista guztiei elkar hartuta eta partekatutako estrategiarekin jokatzera behartzen gaitu atzeraldi demokratiko honek. Datorkigunaren aurrean, gure herrian zein aske eta burujabe izan nahi duten Espainiako estatuko beste herrietan elkar hartuta ausardia politikoaren eta herri eta etorkizun ikuspegiarekin jokatzera behartuak gaude. Horregatik guztiagatik gure herriari Espainiako konstituzioa inposatu ziotenetik 40 urte betetzen direnean, Espainiako konstituzioa gure herriaren askatasun nahiak lotzeko giltzarrapoa baino ez dela sinesten duten Euskal Herritarrei Bilboko kaleetara ateratzeko gonbitea egiten diegu Euskal Herria Bildutik. Herri honen erabakitzeko eskubidearen eta bere egikaritzearen alde dagoen gehiengo politiko eta soziala da giltzarrapo hori irekitzeko giltza bakarra. Euskal Errepublika libre eta duinean bizi nahi duten Euskal Herritar guztiek hitzordu garrantzitsua dugu abenduaren 6an eguerdian Bilboko Plaza Eliptikoan. Argi utz diezaiogun munduari Euskal Herriak ez duela ezer ospatzeko eta bai asko irabazteko. Herri askea, herri burujabea eta herri justua.